Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Urte berri hon, eta ongi etorri naiz irratean eta naiz irratearen eskutik egiten den Gamerauntzia irratsaiora. Bideojokoen munduko gaurkotasuna landu dugu, bai hemengoa eta bai internazionala, bai. Bi astetik behin, ostegunetan, 6:00 Twitchen zuzenean izango ga, eta astearteetan, 7:00 naiz irratean. Irratsaioa zein bideoa beranduago ikusteko eta entzuteko eskuragarri izango dituzue irratean eman ondoren. Bideojokoen munduan jasotzen diren albiste interesgarrienak ezagutzeko aukera izango duzu hemen gurekin, eta ez hori bakarrik, analisiak, eztabaidak eta gehiago bilduko ditugu Gamerauntzia irratsaioan. Urteko lehen saioa da hau, gabonetan bideojokoei buruzko berri gutxi jaso ditugun arren, badago nabarmentzeko gauzaik. Hasteko eta behin, PlayStationeko errealitate virtualeko belaunaldi berriari buruz hitz egingo dugu. Izan ere, PlayStation VR gailuen aurkezpena egin zuten Sonic Las Vegaseko CES azoka garrantzitsuan. Japonia eta Ameriketako estatu bateetatik Euskal Herrira joko dugu, eta oraingoan Relevo Studio Bilbotarrak bere proiektu berria iragarri zeban urtea bukatu aurretik. Eskupilotako frontball modalitatean oinarritutako arkade jokoa izango da pareta bakarrekin, Frontball Planet, eta baita euskaratutako bideojoko batekin amaitu genuen 2021. Iban Oianguren, salearen azken itzulpenari buruzari gara, Oldboy izeneko indie abentura xarmargarria euskaratu zeban, eta joan dan urtean euskaratu zeban joko bakarra etzan nago izan. Albistekin bukatzeko, Gamerauntzia ekimen propio bati buruz arituko gara, bai. Gamerantzia sarien 2021 edizioan iazko bideojokorik onenak bozkatzeari ekin zion euskal komunitateak, eta hainbat kategoriatan banatu genituen sariak. Eta egia esan irabazle benetan interesgarriak ikusi ditugu gure jarraitzaileen eskutik. Valorazioen txokoarekin hasita, Final Fantasy VIIaren remakea probatu dugu, beraz Clouden abentura eraberrituaren inguruan zer esanik badago, eta baita Minecraften ibiliga, ze Gamerountziak bere zerbitzaria gaurkotu dau, azken eguneraketa handi hau aprobetxatuz. Ni Damian Medina Baitia naiz, eta nirekin daude nola ez, Maitane Jongitu, Aritz Oriozola, Lander Unzueta, eta hori izkutuan Gari Larrañaga errealizatzailea. Haupa ekipo, dana ondo ez? Gutxu gora bera, o? Bai, ondo hasi du urtea, beraz. Bueno, ondo komilla artean. Eta bezala, hori da, obera joan da dia, bale? Hori da. Orduan, besteri barik nire ustez albisteekin hastea. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Lehenengo albisteai ekingo diogu. Aurreko egunetan Consumer Electronic Show egonda Las Vegasen, feria bastante garrantzitsua dana elektronikako gailu guztien artean. Eta Sony han izan zen, beste hainbat gailukin batera, PlayStation ere bere tokia eman zion. Eta PlayStation VR 2 betaurrekoak aurkeztu zituen, orain arte VR 2 zenz, aginteak nolakoak izango zian. Orain eman dituztena dira espezifikazioak betaurrekoa behaik nola izango dian. Eta egia esan, bastanteko itxura ona daukate, hasiera batean, pantailan, egia da fizikoki ez dutela erakutsi nola izango dian betaurrekoak, baina, zehaztapen teknikoa bauzkagu, eta, hoiei pixkat, zen goiau, errepaso txiki bat, hasteko bereizmena izaten da garrantzitsuenetako bat, eta izango da, 2000 bider 2040ko bereizmena OLED pantailekin, 80 da 120 hertzio bitartean. Esan beharra dago aurreko betaurrekoa, PlayStation VR batak,
bereizmena ba, erdia zaukatela justu. Gutxi gora bera erdia zaukatela guztirako, orduan esanet, bereizmena laukoiztu egin dute aurreko betaurrekoetatik. Horretaz gain, ikusi eremua leheno 100 gradukoa zen, 110 pasada, eta gainera HDR-erako High Dynamic Range, koloreak hobeto ikusteko dena. Ba, bueno, soporteara izango du. Eta, bueno, berrikuntza bezala, ba, kanpoko kamerarik ez da behar izango, barruan baitituzte kamarak, zenbait PC-erako dian VR betaurrekoak bauzkate, azken aldian moda hori da jartzen, ze nik uste konturatu diala, bai egia dala kamera jartzen da dituzu, adibidez eskutako mandoak eta hobeto neurtzen izkitzula, baina mundu guztiak ez daukala kamera horiek bere logelan edo beraien egongelatan kokatzeko tokirik, eta gaina obra komplexua dala. Eta, bueno, PS aginte, bueno, beste ezaugarri bat, betaurrekoek baita ere, begidararekin aginteak eman izango dira, hau da. Burua trakeatzeaz aparte, begiak ere rekonozituko ditu nora begira eritzean. Ikusi beharko da hori nola funtzionatzen duen, ez da gauza erreza implementatzeko, PC-erako existitzen dira antzerako gailu batzuk, ez VR-erako, baizik bestela, kamera batzukin. Eta, bueno, zenbaitetan atera izan diote aprobetxoa, baina ikusi beharko da PlayStationen, Sonic nola ateratzen dio horrei probetxoa. Eta, bueno, agintetan ere ezaugarri aptikoak izango ditu, botoiak ikutu beharrik ez izateko. Ustet aptikoa mandoak bazaukala, ez dakit Lander. Bai, berak DualSensek PlayStation 5-eko agintiek badeko, ezaugarri aptikoak eta, adibidez, tiro jokuetan, pistola bat disparaterakoan, honek gatilloak edo kolpekarizek, holako tentsio edo gogortasun desberdin hartzen dabe, ezta? Holako geusak egingo dabe honegaz, VR sense aginte honekaz. Da, agiz izan jentiei asko guztien jako PlayStation komandoa orduen, interesgarri izango da, bai, honetarako moldatuta ikusti, ez? Bai. Eta, bueno, konexioari, esan, Damian? Bai, hau, PlayStation 5-ean bakarrik erabilial izango da, hau da, esaten edotena da, ordenagailu batera ero konektatzerik egongo da, azkenean die, betaurreko batzuk eta aginteak, ez? Normalean, PlayStationako atea dana, PlayStationako balio izan du. Ofizialki izaten dut, gero igual komunitateak moden bat edo adaptazioan bat egiten du, baina ofizialki ez dena. Eta bai, PlayStation 5-erako izango da, PlayStation 4-ako inok ez dezala espero izatea betaurreko hauek. Erresoluzio hori eta, bueno, bereizmen eta frekuentzia aktualizazio horiek imposibleak izango lituzke PlayStation 4-an mugitzea. Eta, bueno, momentuz ez dute datarik anuntziatu, ez da preziorik ere, baina anuntziatu dutena da, jolas bat berarentzat aterako dana, izango dana Horizon Call of the Mountain, Horizon Aloin unibertso horretan kokatuko dena, realitate virtualeko jokoa, nahiko interesante izan daiteke, eta nik espero dut, imaginatzet ez dute ofizializan, baina Gran Turismo 7-ari jarri berko lioketela, ez? Azken finean, ez da inbesteko lana VR-a implementatzea jolas baten, ze gaur egungo motor grafiko gehienak preste egoten diata implementatzeko. Gehiago izaten da jolasa leno justuan, hau da, esanet, jolasa leno errekurtso guztiak kontsola naik adibada kontsumitzen, VR-a sartzen mazu, ia bikoitza kontsumitu behar ditu. Orduan, trikimailu horiek asmatu behar dituzu, pixat bereizmena jetxi eta horrelakoak egitea jolasa juteko. Bai, venga, gari dago zu esaten dozuna. Bai, esan Lander. Ez, berez frame rate altu hau batera joan behar dela jokue, ez marietako edo gitzinez fluido hau edo harina hau izeteko. Orduan, barine pasatzen dago, apur bete grafikoki bajatuen behar da, edo, Gran Turismo 7 ondo gongo esan, proposa da horretarako. Baina egize da, nahiko ondo ikusten dela, bai. Egia da hori, kotxien dako, kotxe jokutan eta oso ideala dela, VR-a beti izan da, eta azkenean zu geldi egon zenke, jarrita, eta orduan burua mugitu eta
efektua lortzen baldin baduzu, Bai. da askoz errealistagoa gorputzan dako eta bizitzeko baita esperientzia. Nabe Bai, eta kotxeen jokue beti hobeto. Bai, eta batipat nion, jolas, VR-ean garrantzitsua da jolasak izatea, azken finean. Eta Hori nik uste daukazu, dut egin behar dugun... esango zula, esan baitan, Bai, uste dudala egin behar dugun gogoeta dela ia publiko orokorrak ze interesa daukan VR-ak erosten, zeren nik uste dut bai kontsoletan, bueno, PlayStationen kasuan edo eta ordenagailuari lotutako VR betaurrekoetan, oraindik ez daudela normalizatuta eta hori batez ere komentatu duzuna, bideojokoen garapenari lotuta dago, eskaintza ez da oso zabala, prezioak oso altuak dira eta erabilgarritasuna ere zalantzagarria da. Nik PlayStationen VR-ak dauzkat eta oso gutxi erabili ditut trastetxar bat direlako. Eta ez hori bakarrik, nik miopen ordezkari bezala onartu behar dut oso desatsegina dela betaurrekoak eraman eta gainean beste betaurreko batzuk jartzea. Ez dago egokituta nire beharretara eta lentillak erabiltzeak ere bere puntu negatiboak dauzka nire kasuan, ezta? Orduan, bai, interesgarriak dira kontzeptu bezala, baina teknologiaren ezaugarriak eta bideojokoen eskaintza kontuan hartuta, gauza asko dira baloratzeko, eta ez dira merkeak gainera. Hori da, hori juna esaten. Arrazorik handizan ditzat prezioa dire. Honena ondino ez da bezan, eta aurrekoak uste dut nahiko merkiek zirela, ez da? Jeitsi zuten prezioa, nik uste dut prezioa urte batzuk pasata jeitsi egin zutela, eta lata guztiz ere, nik uste dut orain Sonic izango duen abantai nagusia izango da, kalitatearen desberdintasuna. Zeren egia da, VR originalek daukatela oso irudi kalitate eskasa, haitxe egin dugu zintzuk diren, orain bikoiztu edo laukoiztu egingo dela. Bai, bereizmena laukoiztu ingoa. Lehenokoak aterazianean oso bereizmen txikia zaugaten, hau da. Merkatuko bestekin konparatuta oso txarrak zian teknologikoki. Logika badauka, ze PlayStation lauak ezin zuen gehiago mugitu, orduan. Ezin zioten gehiago sartu alperrikako zela. Orduan, egin zuten espezifikazioz pixkat eskaxagoak jarri, baita ere prezioz konpetitzeko, ez? Ze jendeari ezin dio zuzkatu 200 euro demagun gaztu bat egitea, gero PlayStationanen jolas askoz baditu. Orduan, garrantzitsua izango da baita ere, hasieratik jolas batzuk anuntziatzea jendea animatu daiteke. Ze bakarrik Horizon anuntziatzen badute, jendea ez da. Ez dute datarik adierazi, ez da? Ez. Ez da presiorik ere ez. Horregatik. Ez que, karo, nik uste txipen eskazia... Hori da. Txipen eskazian asuntoak inorrez dela atrebitzen, ja... Seguru egon arte gauzak. Kontsola gutxi saltzen ari badira, produktu espezifiko bat saltzeko oso zaila izango dute. Ja oso nitrezko merkatua delako VR-arena. Ez PlayStation 5 bat daukan mundu guztiak ez du erosiko. Hori da. Hori kriston zoramena da, noiz arte ongo hola. Gaur irakurri dut, Europar Banku Zentralak esan duela eta bukaera arte eta 2023 artere agian txipen eskazia. Pixka berreskuratzen hasiko dela, baina ez dauka beste urte bete seguruenik. Baina, bai, ezin da jakin, momentuan. Ez que gaina zeinek zeine daki olatu gehiago ongo dian, o koronavirusa zenbat iraungo duen. Ez que ez dakigu. Eta kriptoak eta txipak eta... Bueno, baita ere, baina... Bueno. Baina, horrela da, VR-ak papel gainean kriston itxura aukate, baina ikusi beharko da itxura hori ondo inguratzen duten ekosistema hon batekin. Jolasak eta kontsola beraiek ere disponible otea, baina, hasiera batean, betaurreko oso onak dira. Ba, ez da, zegoel hori ikusen dome bai Steam indexakaz. Kriston gaio atara bien, 1.000 euro do balitza da dela josez, pasada bat. Eta gero atara bien joku bat kristona dana, Half-Life Alyx,
baina ez da gehiago batara, da, orduen, hor geratu dira purruete hankamotz, ez? Zakit, hori bermatu behar da, bai, jarraikortasun emotie eta guzak Bai, izango. gainera, Bai, uste daukela oso sistema gana bihetzetarako, eskuetarako, bai, eta... bai. Bai, Bai, bietzak ere trakeatze izkitzu. Are. bai, Bueno, ba, aurrerengo gure da zuen. Bai. Lehen komentu dugu moduen, PlayStation sari zen 2021 bateko edizioan, relebo garatzaile bilbotarrak Frontball Planeta orkestu beban, arkade joku beti izango da, eta esan dugu moduen eskupilotan oinarritutako Frontball kirolien aritzera eramango deuz jokalarizek. Ez deu relebo bakarrik garatuko, gameran ez Madrildarrarekin elkarlanin nengo dabe, eta hau egongo da PlayStation Talents, ja ondo ezagutzen dugun ekimen honen babespien. Eta bueno, frontballa olako eskupilota moduko bada, baina horma bakarragaz, pareta bakarragaz, eta bakarko partidak izaten dira, ez dago ezagoten binakakorik. Eta bueno, erakutsi da olako teaser bidizo laburtxu bet, da bertan ikusten da olako nahiko estetika koloretsue, grafikoki simplie, baina bueno, efektu politzekaz eta egizan itxuro gara kargarrezedeko, ikusteko da huia noizko garatuko da ben. Eta ia free to play edo ordainpeko izango da edo zer. Baina bueno, nahiko joku simpatiko moten dugu, multijokalarire bideratut egongo da. Eta hori, bazken batien modutxo aukeri zure pilotarize sortu eta pertsonalizatzeko, eta batez du hori, ezta? Lagunen kontra partida batzu gototeko. PlayStation bosterako kaleratuko da, eta ondino esan moduen, ez da bezehaztu argitaratze datarik. Bueno, bilbotarrak izanik espero dugu ere euskaraz jokatu alizatea, ez da? Hori da, ikusteko dau. Eta hori, baiestatu da bez, kokaleku batzuk, munduen zierre jolastuko da bertan jokuen, baina Bilbo ongo da bertan. Alan da ondo ongo zen, frontoi tradizionalen bat ikusti, ez? Berton Euskal Herrizen badeko guz, horma bakarreko frontoi ebe bai, eta ondo ongo zen, holakoren bat agertzi bertan. Bai. Kuriosoa da, ze irudietan ikusten nahi geha, bizitza realeko irudiak agertzen diala, eta ematen du kirol erreal bat dala. Bai, eskupilota da nuke zautzen dugu, baina zanet, kirol nola zau nuke ba, internazionalki jokatzen den, da. Bai, Holanda, neban ezagutzen hori hartien, baina Holanda. Nik kalian ikusi dut, kanpuan, jendia, hola, pareta baten kontra, teniseko pelota batekin, eta exactamente tamaino horretan jolasten. Hori tokau jat ikustia. Baina teniseko pilota zela izaten da? Bueno, ez, ikusi neban kasuan eta garatu nintzen flipota. Ez ez da berdina, pelota bigun bat, eskupilotan ibiltzen den pelotakin. Eskupilotak ba, eskuat baina alako distantzia motzian be, imaginau, ez? Bai. Hori, azken batien hau sortu bien, 2007 zen uste dut, ez da, publiko orokorra bateriak hartzeko, horma bakarragaz, edo zein lekuten jolastu lizeteko da holan, ez? Imaginote pelotin abe, pasoa bia izango dela, eta edo no jolasteko moduen izateko, ez? Bai, bueno. Baina, jarretxeko dugu, albistek izagatatzen da behizen, esan dabe urtien zier egongo dizela trailer gehiago eta, baina, zer dinen relobokoak. Bueno, momentuz imaginatzen du PlayStation-erako esklusibidea izango dula, baina gero aurrerago posible dela beste plataforma batzutan ateratzea, ez? Bai, ze PlayStation talentzeko jokuek ez dauz mugatute PlayStation-era, eure kalkularitxe modetzie, lagundu itzen dutzie, baina epe bat pase hostien aukeriek igaratxeiek beste plataforma batzutan kaleratzeko. Osak eia. Iola dan, bai. Ondo. Bueno, eta hurrengo albistea izango litzateke 2021 bat bukatzeak zegoela, ez? Irtezen dela Oldboy, eren euskarapena Ibai Oiangurenen partetik, bai, Ibai Oiangurenek beste hainbat joku euskaratu ditu, eta badaukagu, ez, beti hainbat albiste bere itzulpenei buruz. Eta kasu honetan, Oldboy hau indie joko bat da, eta PC-erako bertsiorako balio da, bai. Orduan, kasu honetan, Gamerontxiaren euskarazko bideojokoen zerrendan aurkituko duzu nola jaitsi, nola instalatu, egia esan oso erreza da, instalatzaile bat sortuta dauka, eta, bai, Steam edo naiz Good Old Gameseko gogeko bertsioak erabilita instalatu leike, bai, karpeta aukeratu, eta oso simplea da. Nik baneukan joko hau, eta kasu honetan, aitzaki hau ondo etorri jat probatzeko,
Eta egia esan, gustatu jat, batez be, itzulpena oso ondo dagoela uste dut, ze gainera, badare batzuk ikas egiten dabenak, beste batzuk, ez? Registroak eta aldatzen ditu, ez? Segun ze pertsonaia dan, eta badauka beraztasun bat. Ibaik emondotzan, azkenean itzulpenean hori erabaki egingo zeban, eta oso erabaki ona deritzot. Eta gero jokuan inguruan, jokua benetan da entretenegarria, emoten dau, niri bai gogorarazten duz pixkat hori, hande bai Blind Forest, baina igual ez da grafikoki da gehiago retrora doan joku bat. Ala eta be, badauka berezitasun asko, jugabilidadia oso desberdina da. Bai, emoten dut aukera, badauka Metroidvania kutsu bat, plataformeoa da, bereziki ez, bidean mobitzen za, baina badauka oso gauza berriak, adibidez, erabili behar dozu igual, hartu behar dozu lagun bat, eta lagun horrek egiten ditu akzioak, azkenean zuzabiz dana manduakin egiten, baina zentzua da igual da, berak bakarrik arraigatu egiten da bela, ez? Pertsonaia nagusiak pertsonaje hori, eta badauzka holako berezitasun batzuk. Puzzleak izango lirakez, puzzle pilo bat, eta puzzle honek joan biasa montatzen, pantaiaz pasatu einean. Benetan pixel artera jotzen dago askoz gehiago, bai, apartado artistiko horrek, retro estilora, eta benetan politxa dela uste dut, Bai, ikusteko da benetan be, atale grafikoa, niri pilo erakartzezte holako jokuek, eta justu hau, igual gehizen erakartzeztena, zentsu horretan ez, ze koloretsu edan, eta pixel arta baina detailes betetakoa, da, gozada da ikusteko. Eta igual, nahiko mekanika berria, nik bentsatzez ditena zautzen da, zu protagonistakin Damianek esan duna, ez? Adizkideak hartzen dituzula, eta adiz bideo baten ikusten nuen, adizkideak erasotzen dio aurkariei. Orduan, mekanika hori nik ez da gogoratzen horrela jolas baten. Metroidvania baten bintzat ez. Ez, desde luego, zuk egitea gero akzioa bera, ez. Osea, hau da, zuk eraman baten bat, eta gero berak automatikoki jokatzen baleu, igual bai, baina zuk eraman eta gainera zuk egin tiroa, ez? Hori pizkat, eta pizkat lioa da, niretzat, mandoak nena izoso hona, eta pizkat kosta egiten da momentu batzutan, baina bai. Baina bai, eta gero historia eta jarraitzeko badauka bere ipuntxoa, eta ni hasi besterik ezin, baina benetan politza pentsatu bat. Eta hori, itzulpena dago Windows eta Linuxerako baita. Así que, baldin badukazue, jolastu eta bestela be animatu begiratzera, igual interesatuko jatzuek. Ze preziotan dago jolasa bat? Ez dakit, nola baneukan, ez dute... Bueno, begiratu. Jambel bat dela askotan egon da, eta holako atan. Karo, holakoren batean, bai. Steamen eta €3 dago. Bai. Geogen... Hori izango da baita asko, eta gero topatzia, zela da, holako eskaintzaren bat edo, zen ni desde luego ez dut, ez neban ordain joko asko, nik beste zerbait hartzerakoan, tokatuko jatan, zen nik aktibokien nintzen joan bere bila, baneukan. Eta bestela nik ikusten du, badarela keio batzuk, 5, eta horrek esaten nahi dau, noizian behin jeitxera batzuk izango ditzola jokuak. Ados. Bai, betiko estazioak etzeko Steamek ditun beherapen horietako baten zai egon eta seguru aurkituko ez dutela. Bai, eta Humble Bundle be, hau da, exito baldin badukan, noizian behin agertzen joango da. Hoi da. Guazen gaurko azkeneko albistearekin, eta game erauntzia sarien emaitzak birpasatuko ditugu. Batez ere, Euskal Bideojoko zaleen komunitatearentzako urteko bideojokorik onenak zeintzuk izan diren jakiteko antolatzen ditugu game erauntzia sariak. Eta asko izan dira kategoria ezberdinetan botoa eman dutenak, lagun asko bildu ditu pasaden urteko sari hauek, eta irabazle oso interesgarriak ikusitugu 2021ko edizio horretan. Gainera, 2 kategoria berri sortu ditugu, Euskal Jokorik onena eta Euskaratutako Jokorik onena. Oraintxe bertan komentatu dugunez, iaz Euskal Herriko garatzaileek kaleratutako hainbat bideojokoz gozatu ahal izan genuelako, ez bakarrik garatzaileek, baizik eta komunitateak euskaratutako bideojoko eta bideojokak ere, 19 joko guztira izan genituen,
eta zenbakiak postekoak dira, zalantzarik gabe, eta horregatik hauek nabarmentzeko kategoriak eduki genituen. Guazen birpasoa egitera. Bideojokorik onena, Metroid Dread. Nahiko espero moduko, ez da? Bueno, niretzako bai, aproposa, baina... Hori It Takes Two artean egongo zala Bai. imaginatzen nu. Baina, bueno, azken finean bat edo bestea. Euskal bideojokorik onena Mirlo Above the Sun izan zen, Digipen eskolako ikasleek egindakoa, oso polita, grafikoki ikusgarria, naiz eta joko motza izan. Eta doakoa, osake, probeguro zuen, pezerako, estimen dau. Euskaratutako bideojokorik onena zerrenda oso luzea zen, esan bezala bideojoko asko izan ditugulako 2021 euskaraz jokatzeko, eta hauen artean Nuclear Corps izan zen irabazlea, justo abenduan bertan atera zena merkatura, uste dut. Bai, hori da, abendu erdialdien edo urtezan, guretzako ez usteko utziz izan, eta honek irabazi dugu. Euki dugun zerrenda luzi ez, hori, alan dabe, honek lortu dugu, eta, bueno, hemen ez dugu aipatuko, baina egiz izan bidizotxu beten gendun honek eskuatutok joku danak aurkezteko, gure YouTubeko kanalen topeko duzue, orduen anime da pase gortik. Hori da, bideo horretan aurkituko dituzue izenburu guztiak eta irudiak. Akzio eta abenturazko jokorik onena Metroid Dread ere, esan bezala bideo jokorik onena ere bezala bozkatu izan zena. Eta gero beste kategoriak, rol jokorik onena Monster Hunter Rise izan zen, indie jokorik onena The Forgotten City, multijokalaririk onena It Takes Two, gaiu mugikorretan ere galdetu genuen, ia zein izan zen urteko berena, eta berdinketa egon zen Pokemon Unite eta League of Legends Wild Rift jokoarekin, eta gehien espero den jokoa Elden Ring. Uste dut mundu guztia dagoela otsaia iristeari zain. Eta hori zai ezala, ez? Zeldagaz batera edo God of War bai, hor da, joku nahiko itxurosa deko guz aurten. Bueno, Zelda ez dakik baino urtengo da, nik espero da baietz. Baina atorkizunera begire joku politxeoz. Baina dare joku batzuk zaila dana, horren kontra egitea. Goratzen naiz joan zen urtean behar izan zela dago, The Last of Us bi, eta azkenean da kontsola baterako, eta jende asko ez da probau. Ni bentsat, ez da sekula jolastu, eta esaten dozu, horre daukan tiroia, horren kontra izatea jokurik honenan aukeraketa batian edo gotia, ze zaila dan, ez? Eta kasu honetan zuk esan duzuna, Nintendoko jokuak bentsate Mario bat edo Zelda bat darenean tartean, Bueno, asko etxen dugu bai, hori Elden Ring untxe urtengo dala. Bestiek ez dakik goinoko, da, karo, horreteko zu hype hori itxauten zabzia, jolasteko, da, beste guztua da, ez? Bai. Eta 2022ko sariei begira uste dut beste kategoria bat sortuko dugula dela zein izan den urteko decepziorik handiena, ez da? Bai, ze. Eta batak niri bentzet bi decepzio handik arrizkit. Kaldu dugu aritz, baina, bueno. Bai, eta lagagaitxu gainera... Bueno, bat Battlefield da, seguru. Bai, Battlefield seguro. Battlefield 2048 da. Bai, 2042. Eta bestia, aritz? Cyberpunk 2077. Bai, bueno. Bueno, ez dakit, gero... Vale. Cyberpunk nik uste dut... Ez que, ez nahi sartu behar hor, baina... A ber, nola aterazan decepzio bat izan zan. Gero konpontzen jundiala, bai. Baina esaten dut, bera jokua zan decepzioa edo egoera eta egin zebena. Nere ustez etzen soilik bugan eta rendimenduan problema, baizik eta baitare behaiek gauza gehiagi agindu zituzten gero ez zaudena. Alarez da joko txarra, Hori da. Jokoa ondo da, baino pasatu intzian gauzak agintzen. Testu ingurua oso negatiboa izan zen orokorrean. Dana, bai. Esaten edo, baina PC bat izan bazinu eta ja eguneraketa batzukin arrapatu bazinu, seguramente disfruta uzinoa joku bada, baina ala eta bez, agintu zeutenetik egin zeutenera, kriston aldea dago, eta ala eta hori konsola batean erosi baldin bazinoan, seguramente desastre dutza izan zen. A ber, entzun dudanez, Steamen azken denboran bere valorazioak
ia gehienak positiboa dira. Oso Ah, bai. positiboa. Ze, bueno, aktualizatu dute eta ondo jarri dutelako jolasa. Ja. Bueno, Battlefielden kasuan ere, nik ez da ize puntutara oino Aha. zein daiteken, ze bugak dauzka, optimizazio arazoa dauzka, eta Ja. gero mekanikak eta edukia hoiek ja aldatzea oso zaila irutzen zait. Aritz, baina Nik ez dakit- Battlefielden aditu bezala, Battlefield 5 metzan egon arazo bat eta hola geratu zen? Ez dut uste gobera inzabanik, Battlefield 5ekin gertatu zana zen, hain geski funtzionatu zuen, ze abandonatu intzuten. Hori da. Agindu zuten DLC-ak eta aterako zituztela, bueno, debaldeko DLC-ak zian, baina. Eta literalki jolasa garatzen aiziala erdian moztu zuten, esan zuten, bueno, gure esfortzuak urrengora jongo dira, eta han geratu ginen. Eta hemen nila betan nabaritu nun jolasa hau etzatorrela ondo, eta ero jolasa atera zanean 10 ordu izan ditun debalde Game Passak ematen zizkianak, 10 ordu horiek ibili nintzen, eta, bueno, ikusi no, jolas hori zula merezi erostea, Aha. eta, bueno, eraki hona hartu nun. Eta eskarmentu hon bat hartu dut, ze pentsatzen nun Cyberpunkena gertatuta ero, etziala atrebituko, konpainiak, berdina itera, baina, bueno, ikusten da baietz. Eta, bueno, amendik aurrera, ezer ez dut erosiko atera horretik. Elden Ring ere, daukatenak gogo handia jolasteko, atera eta jakina horretik ondo dijoala, jendea entzunez, ez dut erosiko. Damienek eta nik ezin dugu esan bardine. Ja, bai. Tentazioa handia da, ze hortea, baina puntu hortara izan zen beste decepzio hartzeaz. Ja, eta, bueno, eta 2008 bak izangoan nire kandidatoa decepziotara, justu hil honen amaieran ateratzen dana, 28an uste, Pokemon Legend Arceus. Ez dakit decepzioa ez, ze trailerrakin ikusianakin, ja, banekin. Badakit zer dagoen, bai. Bakit zer dagoen, eta zen negargarri dan, grafikoki, eta tristea irutzen zait. Breath of the Wild Wii U-rako jolas bat hobeto ikustea Pokemon bat baino. Crysis 3 dago Switcherako. Asko hobeto ikustea, honoan. Witcher 3, dekozu hor. Witcher 3. Orduan, ez daukate justifikazio hori Pokemonekoak, eta milioiak iraztitun enpresa bada. Hori, eske nik hori ez dut. Agian hori arazoa. Jarretuko dutenez dirua irabazten ez direla saiatuko zerbait hobeago eskaintzen. Baina bentsat erabili Breath of the Wilden mapa, ez? Esaten dut, ez zuena da, erabili hori, gutxien. Ja. Ez dakit, ez dut Nik ez da itena Nintendok nola ez dion ja atentzioa ematen. Bueno, bai, asko saltzen dutelako eta diru asko irazten dutelako, baina eske lotza... Bai, horre kontin hartu bida, berez Pokemon ez da la Nintendora, ez da osorik Nintendora, Pokemon kompania parte doa. Horia. Eta, klaro, horren beste dirukiko dabe, igual Nintendok ez tekola horre esku esartzeko horren beste aukerarik, edo no jakin. Letu nuen ez uste Nintendok eguneko 33 dauka de Pokemon kompainiri. Ni Nintendo izan banitzake, eguneko 51 erosiko nuke, eguneko 51 arte, eta literalki Pokemoneko, bueno, garatzaileak igual ez, baina direkzio guztiak kalera botako nuke. Porque ez dut ezautu konpainia bat urtero innovazio hori egin gabe, beti jolas eskasak aterata, egia da asko saltzen dula, baina fanbase daukalako fundamentalistak dianak kasi. Baina nik inkreibila da, jolas horrena. Hain estudioat, hainbeste milioi eta hainbeste jendetazea, eta hain gutxi inovatzea. Eta teknikokien jolas eskasak ateatzea. Ados no zugaz, Ia, gitxienez, jostagarretasun aldetik ondoa dauen, hori da esperantza bakarra garatzen jakunea, ze teknikoki ikusten da zetz, osak. Ja. Baina, bueno, txarrena gaizu izangoan, pila bat salduko gula eta exito bat izango ala Legend Arceus hau, oso jolas txarra izan garen. Baina, bueno, Pokemon da. Pokemon gautik orain di milioiak ateratzen segitzen dute, beraz pentsa. Bueno, neba duzun aurrera ingo gu, eta bideojoku entzoko hasiko gara. Horia. Analizia. Bueno, gaboran aurretik hor nahiko korrikan, baina
bueno, jentik espero ban ja, iragarri bien Final Fantasy VII Remake PC-erako. Aspalditzik jakin genduen da urtengo zalaz, bidizio batzutan, txiniko trailer batzutan agertzen ja PC-erako bertsioa zalata, baina bueno, ikusten jakia. Izetez 2020 zen estrenatu zen PS4-ako, 2025ko udan Intergrade bertsioa kaleratu bien PS5-erako, eta bertsio hau da untxe PC-erako urten dana. Da, 1997ko PS baterako eta PC-erako urtezan JRPG klasikoan remake, danok ezagutzen dugu seguramente, mundu hau jarratzen dugun edonok. Baina, bueno, aldaketa asko dekoz, ezta? Ez bakarrik atal grafikoan, jokue goitzik bera barriztu dabe, mekanikatatik hasitza. Eta, bueno, igual lehenengo eta bain komentetako atal grafikoa benetan ikusgarri da. Bai. Igual, estudio Japone erratetik onena ez dakitz, baina grafikoki kristona da. Eta merezi du ikustiek. Batez be Final Fantasy VII sali bazaren, bizton gozadea ikusti barriro leku danak egin, eta askotan peteta zuganera kokaleku askogaz edo personaje askogaz. Asko aldatu da, ez dakiz zer, baina gero ikustizu jatorrizko bertsioa da, benetan mantendu, nahiko mantendute dauz eta lortute dau. Pasadatza zentsu horretan, da nire pezi gaur egun ez dela beste munduko ezer, ja nahiko sartzu dela ondo mobitzen deu, petxetara baina hobeto egiz izan. Eta hori, merezi du bakarriko horregaitzik. Ikusti harren atal grafikoa, ikusti harren Midgar irize barriro berreingi eta personaje modeloa. Midgar, nola daun. Bai. Baina lan dabe, gero dekoz beste elementu asko nahiko eskaztuek, ez? Igual, adibidez, protagonistan edo etxain nagusi zen modeloak eta animazioak eta cinematikatan super ondo dauz, pasada da. Baina gero ikusten duzuz beste hainbat elementu, hor dauzen hiritar normalak eta olakoak, dau kalidade salto bat, ez da bela joku barri emoten. Eta alderri horretan, nahiko fai daztien niri egiz izan. Ja jakin eban, adibidez pezelauko bertxinoan antxin izaten bien, testura gaz eta kargetako arazo dukitzen bizela, eta batxetan, zirela kargetan, kalidade txarrekoak zirela, te batzuk eta holan, da horre kritikasko gon ziren. Eta horrek ja apurro konbontu dabez, baina lan dabe ikusten da hori, zantena. Elementu batzuen artien kriston aldia dauela eta ez alagon bierko, asko igartzen da. Eta, bueno, gero jostagarritasun aldetik, oinarrezko mekanikan aldetik, aldaketa handizek egon dira. Final Fantasy VII zetez txandakako JRPG bat zan, zu horretik jute zinen ibiltzen, topeta zinen txarratxukaz, eta aztetan, holandanak ulertzeko, Pokemon estiloko borroka batzuk ez. Txandaka, da zure aksinioak aukeratzen duzen, da holan ziren. Oin, remake honetan, ja borroka dinamikoa dire, denbora realien jokatzen dizen borrokak. Baina lan dabe, mantendu dabez, jatorrizko joku horren elementu asko ez. Adibidez, magiak edo eraso berezizek erabiltzerakoan denporiek geratu moduen egiten duzu, agertzen da menu bet, jatorrizko jokuen oso antzeko dana, eta hortik betiko susko magia edo olako invokazio handizek etxeko, zentzu horretan antzekotasun handiz edauz orduen. Espero bienak izetier remake bat oso fidela dana joku originalera eta zentzu horretan igual decepzio eta matxuko dabe, baina egiz izan borrokak oso emozionante dire. Jolasteko, igual batzutan luziek egiten dire, segun borroki edo, segun ze partetan zauzen egiz izan, parte batzuk igual goikarri zabe dire. Baina gozada da borrokan ibiltzie, pertsonaien artien aldatu egiten duzu, ez duzu bakarrik Cloud protagonisti manejetan, Barret, Tifa, Eris eta bestelako personajek zauzue bai, eta bakoitzak bere abilezizek bere mugimendu edekoz, eta zentzu horretan oso zainute daudana. Kontu hemen zein da, ez dala bakarrik, Final Fantasy VII remake da, baina da lehenengo zatize bakarrik. Lehenengo bakarri da, Bai. Eta nolatan egin dute hori? Osoa hartzen. Bueno, a ber, osoa remaikitea exageratuko lana izango zen, gaina kalitate honekin egitea, grafikokita. Baina ez, da bakarrik lehenengo zatize jokuko, izatez jatorrizko jokuko, hasta lehenengo 5-10 ordu, ekorlako tartia.
jolastu bienak badakize gitxi gora nuen amaitxuko dan, nahiko argi dau. Niko nik uste amaitxuko baina badakitzu amaitxuko dala. Zemat ordu dio, bestela osorik, gutxi gora era, Lander. Uf. Zatot horre, baremo horretan. Lehenengo 10 ordu, eta bestela zenbat izango zen totala. Beste 20-30 bota? Ez dakit. Osa, beste bi kapitulo ero. Bai, nik uste baiet. Gauzi da nahiko aldatu da historize. Ja, ziketatik igertzen da gauze desberdina dauzela. Eta ia zelan doan evoluzionetan. Badakitza amaieran hor gauza barri asko dauela, eneko uste da ikusi danak, baina ia zelan aldatzen da historize eta ia beste atalak be nundik bideratzen da bezen, edo zeitzen da ben hor, ezta. Bada plan perfektua, ez? Zaten nahi dut, Kapitulu jolastu duzu, batea. eta gero berria jolasten dozu, eta jolastu duzu sarra, nahiko aldatu da, eta saltzen da doble. Bai, egiz izan harritxeko da, batez be, kontuten eukin jizaren da ben, ez da horre, PS4, PS5 arteko belaunaltzen atara da be, gero urrengora itxeko, gauzak nahikotxu aldatu biherko bi esan, ez? Teknikok izan nahi dut. Egiz izan, ez dakit erabaki hona da txarra izan dan, ia zemat urte biher da bezen barriro urrengo bat alatateko, ze ja hau koste daki berez, tempora pio gara itxaroten. Eta ez dakit ba. Ia zelan amaitza da. Eki dago, ez? Salmentak eta ondo joan die. Bai, jo, azken matien, Final Fantasy zazpi da, sakako jokurik ezagunena da. Eke bera kriston itxurideko, orduen ez da harritxeko. Nostalgiatik bakarri pila bezala aldatuko. Baina esaten dut orduan, berez egon biako zen Square goguakin, ez? Urrengoak etaratzeko bai. Bai, baina hori, honentzako PlayStation 3 iragarri bienien, cinematika bat egon zan Final Fantasy zazpina, jetik petxeta remake izango zala, azkeni NES bakarrik cinematika bazan, orduan jenti eskatu ibiltzizan remake, eta oine urte nahikotxu, iragarri bien por fin. Eta lan da bet, gero tempora pila bierrezen bien kaleratzeko. Orduan ez dakiz bigarren atalagaz barri pasako dan, edo. Eta asko saldu du, baina hori enekiun asko salduko zula, baina kritika jendearen komunitatean aldetik ze izan da. Gustatu zaio? Sariak irabazten ditu behintzat. Bai, atera zenetik, adibidez, 2008ko The Game Awardsen irabazi zuen rol joko berena. Niri asko da beste guztetan, orokorren bali komentetena, grafiko kristona da, borrokak oso ondo dauz, batzutan luze izeketzen dira, baina ondo dauz. Baina dekoten keja bat da, erritmo oso geldoa dekola. Esan dugu modu zatitxute dagoelako. Betegarri asko sartu dabe, joku lusatzeko. Alde batetik ondo, badibidez, midgarri dizen, ezagutu eskendu zen lekuek ezagutxie, edo horrek sakontasunien ezagutxie, hori itxel dau salientzako, baina, batzutan oso goekarrezea, superluzi itzen da. Izketaldi asko dau, hori ez da, japonearran estilo horretara, txapasko, zentxubako gauza asko, batzutan zure abiaduri ibiltzekoa mugatu itzen dabe, eta zati asko nor zabizen ibiltzen, olako pasabidetik pasetan, da astiro, eta amaitzi eguzu, baina ez dira amaitzen, pila dabiz luzetzen. Da azkenien olako karga pantalla luze bat izetik ez askotan. Zeko zentzurik, baina olako tramo pila dago, eta luzi ditzen da. Eta jolasa da pixkat mundu ireki estilora, edo pasilleroa da? Ez pasilleroa da. Joku originalien, holan zan hasikeran, oso pasilleroa zan, puntu batera heldu arte, nun mundu irekiz ezabaltze zan. Eta nik jolastute zen ordu honek, pentset hori pasillotasun hori mantendu da, ezta? Aurrera itxi da denpora guzti zen. Badau punture bat edo beste, igual, irekiz hau edana, baina nahiko txikizi dire, eta hori amaitxerakoan barriro paseta zara aurrera itxen, nire ditxu barik. Ni zazpi originalean nintzen ibili nintzen Crisis Core, PSP-erakoan. Bai. Eta, ni naiz Final Fantasy zalea, baina, eta gogoratzen ez baitere ibili nintzala, Xbox-erako Final Fantasy 13 ustez zala. Eta hori kriminala zan, ze lehenengo, agian exageratzen egin ze, baina 40 orduak jolasenak pasilloa zan. Bai. Eta, jolasat desinstalatzen nahi zenun. Ze, ez zintzan aguantatu. Denbora ostean, horriblea zan. Gero esate dute 40 ordu pasatago mundu irekira zabaltzen danean, hobetzen dala, baina ezin dezu jolas bat jarri. Ni horre aldu nintzen, mundu irekiko partera aldu nintzen, da hor behiaten guzteu, da kanpora. Haitxine ban. Berta momentu.
Pero igual presionak komentatu, ez? Gehiena... Bai, Zer esan gehiena eukizu duna bentsa pezen. bai, eta, bueno, errendimendu be, bai, PC-ko aldetik nik esan Bueno, nire baita ere. ordenadoran nahiko ondo doala, ze, eneban espero horren ondo juti egiz izan, nire gauzi da be, bai. Baina, jente asko keje da, ba, errendimendu eskasa dekola jokuek, eta aukera grafikoak be oso mugatu dire, eta hori egize da, zesteko apenas ezer, bereizmen aldatu, eta beste pie gauza da, listo. Egiz izan, izeteko por bat, ba, teorian oindala pilo batetik etxen da bizena, ez teko zentsurik horren eskasa ezetie, zentsu horretan. Eta aparte, ba... Square Enixei PC-a beti pelatu Da, izan. bai. Bai, Square Enixen joku japonearrari, ba, gero adibidez Tomb Raider dolakoak bai badiz Square Enixena be bai, eta horrek Bueno, zentsu, batal grafikoan zentsuen ondo dauzen je. Baina bai, bestela beti ukin da sarrasoak. Eta aparte, aritxe komente da bena, precisoan kontu edau. PC-ko bersinia urten da Epic Games Storyen bakarrik, eta 80 eurotara. Da, claro. PC-ko jokalarizek orokorren otxut, bueno, besti bai, ez da tanak, dauz otxute, ba, asko jota 70 euro, ordaintzen, asko jota. PC-en 60 izaten da maksimo. Be bai. Igual jolas arraron baten gehiago, baino. Eta ez dakizela juego jakon salmenta aldetik, egizan, nahiko kuriosia da ikontzen honetan. Ia, saldu da ben, joku asko esperotako joku beti izen da, baina honegaz da nagaz, ez da izba. Nahi, barbaria da tirutze zei PC-en jolas bat ikustea 80 zea danean, ez? Oinarrizko bertzioa danean, ze esaten maiazu zea dala, kolekzionista edizio bat, edo, ba, bueno, ulertu daiteke. Baina, 80 euro bertzio normal bat. Baina, bueno. Eta erosko dugu, da orokorren ikustatu ez da bela. Eta kei horrietan ez dago, begira naiz, eta ez da kei horrietan ez zerrez. Epiken bakarrik Epiken, baina Epiken badeko ez igual, ez da? Hiltzen horrizek, ez dakit? Ez dakit, baina 80 agertzen da, bai. 80 agertzen da. Konparadore baten behiratuet, eta ez dago inon saltzen, Epiken ezik. Así que ondo pentsatu, behiratu bideoak, eta horrela baki. Ba, nahi baldin badozue, Minecraftera pasatuko ba, azkenengo puntua komentatu duguna. Eta, ba, komentatzea, egon dala eguneraketa hundi bat, Minecraften bat 18 bat bertsioa kaleratu da abenduan, dara Caves and Cliffs eguneraketa bat, eta, ba, aritzek esango dute xehetasunak, bera, teknikoki aditu da, baina, hau da, igo dabe munduaren altuera pila bat, eta inkluso baita sakonera gehiago jeitsi dabe. Orduan egin dabena da, kubo kopurua handitu, eta baita kobasuloak eta horrelako beste egitura batzuk, naturalak. Hori da, pixkat, orain arte biomak eta sartzen joan izan dira, eta itemak eta, baina pixka komunitateak eskatzen zuen maparen generazioa aldatzea, ez? Orain arte mendiak nahiko txikiak ikusten zian, kobak ere pixkat aspergarriak ikusten zian, eta, bueno, ba, erabaki zuten Minecraftek guzti hori aldatzea, aktualizazioa bitan zatitu zen, 1.17 eta hor kobak sartu zituzten, eta ero 1.18 mendiak sartu zituztenak, eta agia zan joko beste joko bat, sentitzen da, batipat mendietan, eta gehien bat kobata guten zeaten. Horra dozengo zeate, maitan ez dakit orain hasi berriz, haziala ustet Minecraften. Baina erabat neofitoa naiz orain Minecraften, animatu naiz jolasten batez ere gamerontziak ireki duen zerbitzaria dela. Eta bueno, aurkitu dudan arazoa izan da, eguneraketa honek ekarri duela esaterako mineralen banaketan aldaketak. Orduan, interneten aurkitzen diren tutorial asko, batean zaharkituta geratu dira, eta kobasuloetan sartzeko planak, zailagoak dira, informazio hori ez dudalako edo desberdina delako. Bai, ba hori kobazulona, Damiane bat lehenatik ibilitako azalako asko nabarituko zuen, kobazulak asko aldatu dira, oain izugarrizko kobazulo handiak, sakonak eta aurkitu ditzazketzu. Hori eskintzen du, 64 bloke gehiago dauzkatzu beraka, leheno 0 blokean amaitzen zen altueran 0 blokean
amaitzen zen mapa, orain -64 arte jetxi daiteke. Eta leno altueran ustet 256 arte zala, eta orain 300 piko arte jarri dutela. Hortaz, asko handitzen da mapa, eta bloke berria daude. Kobata oain, koba batzuk hain izugarri handia dira, non zerbitzaren adibidez fondoa ez da kargatu ere egiten. Eta bastante interesgarria da. Hau da, jolasa asko aldatzen du. Eta, zerbitzaria pixkat montatu genuen eskusa horrekin, ez? Mapa, lehenagotik ebazioan, baina berriz hasieratik jartzea erabaki genuen, bertsio berri honen irterakin, eta mapa berezi bat, maparen seed izaten dana mapa sortzeko behar dan kodigo moduko bat, berezi bat aurkitu genuen, nahiko polita dana spawna, sorkuntza puntua, eta alako mendia arteko baiara moduko bat da, non momentu zor, hainbat eraikuntza euskagun, adibidez Bornian granja daukau, Bornia sortzen juten dana, garik eraikitakoa, baitare daukau azukre kainaberan granja izaten dana, kainabera sortzen duna, hori gaztezkek komunitateko bat kide batek egin du, gero baitare komunitatea joan da egiten herritarran azoka moduko bat, non esmeraldagatik gauzak aldatu itzazketzun, adibidez, ikusten nahi bazeate pantailan, irratian ez dezut ikusiko, baina, diamantezko armaurak, espatak eta danak lortu daitezke. Eta, oporraldian bastante gente sartu da, eta hainbat ekitaldi egin dira, adibidez bat izan zen lehenengo ekitaldia, estrenua ez aparte, Nederrerako estrenua izan zen, portala ireki piztu, eta Nederra esploratzera jutea, baitaren Nederreko autopistak eraikitzea, azken finean Nederretik 8 aldiz azkarrago bideiatzen duzu mundu overworld dana, mundu normaletik baino. Eta, azkenen eventua ingenuna Dragoian bila jutea izan zen, diendeko Dragoia hiltzera, komunitatea junginan, lortu genuen, eta ero baitare elitrak, ez? Egan egiteko egoiek lortu genitun. Eta, urrengoan ekitaldi gehiago gongo dira, bakit alako minijoko modukoak sartuko ditugula, baitare, nola da, Witherrare hilderra dago, inbokatuta, pero granja berriak eraiki berdia, urre granja eraiki berda, Endermanan granja eraiki berda, eraikuntza pila daude egiteko, eta azken finean, horre entretenitu. Baitare esan beharra dago, ez bazara Minecraften, horrein Minecraft teknikoa ditzen zaio, ez bazara hortan aditua, normal ibiltza zaitezkela, ez? Zure etxea eraiki, eraikuntza normalak egin, eta, hau da, denektari daukagu zerbitzarian, hasi berritatik hasita jendea asko dakiena, Minecraften, eta, danak ibiltzen dira hor, eta nik amendi bintzat animatu, ez? Jendea zerbitzaria sartzea, beti igoten da norbait, ia beti bintzat, eta, araua letu ditzala horri aldean, ez dira asko, simple batzuk dira. Justo, ointxe bertan, Lomizia eta Arkaruso dabiz, zerbitzarian adibidez. Ze hau, sartzen baldin bazate, gamerauntxea.eus horri aldean, bai, eta dago jokoak atalean. Bai. Jokoak atalean dago. Minecraft zerbitzaria, hori zea. Eta bertan deko zue zelan sartun, betetxeko arauak. Egin zan, baritxe komentaren moduen, ez? Beti dago jentie, eta igual importanteina hori da, ezta? Ez badakizun ondo jolasten betiko ikusu laguntzeko jentie, edo jolasten erakusteko jentie orduen. Ni nabez ibili, baina ikusi dutena baitxik nahiko komunidade politxe sortu da, honen inguru. Bai, egia zan, hasi genunean jendea guztiak errespetatzen zuen, eta zea, gero arazo txiki bat izan genuen kanpoko jende bat sartu zarako, baina, soluzionatu genuen.
Baina bai, jendea ondo portatzen da, ez dio alkarri apurtzen edo horrela ez da jarruten, bakoitzak besteana errespetatzen du, eta ambiente oso ona dago, beraz. Hori, igual, animatu. azteko eta dana, ez? Minecraften inoki jolastu ez da benak, kuntxe ganera Xbox Game Passin dauela eta dana. Igual nahiko modua proposa dela, ez da? Gure zerbitzaritik hastia. Eta gainera, adiegon gure sare sozialei zeren albisteak izango ditugu laster, eta oso interesgarriak izango dira. Hori da. Bai, eta igual azkena komentatzeko, oain arte Java bertsiotik soilik sartu ziteke zerbitzarira, aurreko zerbitzarita. Kasu honetan berrikuntza bat jarri dugu, Java, Bedrock, eta bueno, konsoletako bertsio guztietatik sartu daitezke, beraz, daukasun bertsioa daukazula Minecraftena, sartu zaitezke gure zerbitzarira. Eta bueno, zerbitzarian elbidea esatea falta da, gure orrialdean dago araudian tokian da informazio guztia, baina bueno, mc.gameirauntzia.eus izena du, eta ba hori, gonbidatuta zaudete sartzeko eta ondo pasatzeko. Hori da, esan dugu moduen jente animeti, zen oso komunidade politxe sortu den inguruen, eta asmo da langitza dugu etorkizunera begira. Orduen, bueno, bidizio deko ikusteko, gure YouTube kanalien, olako ekimen handizen inguruen zuzeneko nahiko luziek erabegen duzen. Orduen, interesa badeko zuen bentset, hori ikusi eta ja hortik erabakiko duzu pasartu edo ez, mundu honetan ez, Minecraft oin pilo batetik argi datu, bueno, martzen da bilen joku da, sekulako arrakasti euki dagoena, mundu guztitzek ezagutzen dugu Minecraft. Eta gero eta hobie da, orduen, merezi dugu, espaserin inoizan imeu, merezi dugu guntxe sartziek. Eta gainera, euskaraz jokatu daiteken jokoa da. Hori da baita. Hori zea. Eta hori, sortu zuen etxea, ikusi bestienak, eta esploratu. Hori zera. Gari, gameirauntzia.eus horri aldean eukiko duzue informazio guztia. Mila esker eta nire partetik agur eta torne programan arte, bihazte barru. Hori aurre arte. Alea, jo. Onde bili. Agur.